Ongi etorri guztioi, Urretxuko plenaretara. Gaurkoan, kosta zaigu egun hau jartzea, gure agendak eta besten agendak, eta azkenean lortu dugu. Badakit aurretik zelebratuta dauzkazutela zelebratu beharreko danak. Baina, gaur ere gaurkoan ospatzeko eguna daukagu. Eta, guk bi udalen artean antolatu dugu egitarau hau. Oso omenaldi txikia izango da, harrera txiki bat egin nahi dizuegu. Zegoen hasiera batetan, hasi ginen pentsatzen, Goierri Kirol Elkartean, futbol salan eta abstentzio edo igoera bat izan zutela, eta gero konturatu ginen, Urolan ere beste bi talde, eta gero konturatu ginen Saskibaloian ere bai. Eta orduan konturatu ginen, herri honetan, zenbat balore, zenbat pertsona, zenbat kirolari talde ondazkagun, ez? Orduan erabaki genuen denoi batera egitea, bai? Herritar guztia gaude oso harro, egin dezuten lan guztiangatik. Askotan periodikoa hartzen dugu, telebista ikusten dugu, eta izar handiak eta behiratzen ditugu, eta ikusten dugu zenbat baloratzen diren horien lana, zenbat diru pagatzen zaien egiten dutenagatik. Hemen dirurik ez dago, hemen dago sakrifizioa, hemen dago talde lana, ekipoa, urtetako lana batzuena, eta batez ere dagona da guretzako zuen artean daukazuen giro ona. Giro ona eta nolabait integratuta ikusten zaituztegu bi herrietan Zumarra eta Urretxuarrak talde berean jokatzen, era guztietako, adin berekoak agian bai, futbol salan ja hor pixkat aldatu egiten da, ez, seniorrak zeatelako. Baina orokorrean iruditzen zaigu, egiten nahi zaten lan guzti honen atzean ere jende asko dagoela. Zorionak zuri eman barrizkizu baina zorionak baita ere entrenatzaileei, lehendakariei, eta batez ere Bolondres lanean ari den, mobilan erea da, Bolondres lanean ari zareten jende guzti hori, bai. Gure partetik hori zorionak, espero de gaur ere ospatzen jarraitzea, gero dakizute Zumarraren jugo gehala, eta ez dakit, kapitainak eta hemen mutiko gazte asko ikuste ditunik, baten batez zerbait esateko daukan. Ez, senzioak dira, baina sari honet esan berezia dauka guretzako. Urretxuko hainbat zera zartzen dira, grabatuak dira, dinarta serria, eta benetan, segizazue urte askotan horrela jokatzen, eta guretzako, ea urtero hemen ikusteko aukera daukagu, bai? Eta hola segi, eskerrik asko da. Aquí hay que ponerse una fila, ¿Ya salen o no? Viendo esa bandera. zuetako bai Urola
Kirol elkarteko, baita ere Goierri Kirol elkarteko, kasu honetan Goierri Kirol elkarteko Saskibaloi taldeko eta futbol aretoko lau talde izan dezuen logroak pixkat udalen partetikan eskintzeko asmoz eta horrego momentu honetan tokatzen zaigu Zumarragako udalari orain urretxu tilatzen eta bertan ezin izan alkatearekin izan dut hitzaldi solozaldi txiki bat dirareteko eta jot arrazo pertsona bat zen direna eta izan naizela urretxurako intentzioa dinekoan bertan ebai udalerako alkateek zure jarrera egitearen. Esanak esan, baina alde batetikan nire eskarreta, urretxuko alkatea Beren Zabaleta, bi presidenteak, bai Urola eta bai Goierri Kirol elkarteko bi presidenteak ditugu, bai Asier eta bai Javier, eta gero zinegotzi ezberdinak, Kirol zinegotzi eta Zumarragako eta baita urretxuko zinegotziok. Eta guztiok esan bezala Zumarragaren partetik eta urretxuko partetik zuei harrera eta ongientori ezaparten zorion agur bezala eta zorion ekitaldi bezala bideratzeko askoz. Ekien edatik anasita lehenengo kadetea, Urola Kirol elkarteko lehenengo kadeteak Liga Bernorreko, uste dala, egoera ospatzearen eta horretik abitu gara, hemen biragan ez bai, Urola Kirol elkarteko Welin mailakoak, kasu honetan ebai dito bera, ospatzearen gerturatu gara. Eta gero Goierri Kirol elkarteko, kasu honetan Areto futboleko, futbol salako, Liga Baskako eta senior taldekoek hemen nahi ditugu agurtu. Eta bukatzeko Saskibaloiko junior mailakoek bai izan duten kirol arloan lortutakoaren oroigarri bezala gaurko egunez gerturatu dira hemen. Yo creo que es importante y muchas veces cuando hemos tenido ocasión de poder reconocer la labor de los deportistas, en este caso los de Zumárraga, siempre he reconocido la labor. Yo he sido jugador de bola, también he sido jugador de boya de pelota, también he sido jugador de pelota y de pelota, y creo que eso marca, y marca en positivo. Pienso que con los valores que se aprenden en las diferentes disciplinas, pero todo vinculado con el deporte, valen para afrontar a posteriori la vida. Saskibaloian pelota
esan duen bezala, hor atzean asko dago. Emaitzak bere kasuan zeraira beraik ateratzen dira jolastera. Gu arduratzen dira, pixka bolondrenan horrekin eragin nahi eta honenak beraik eskura jartzea. Eta baita ere bukatzeko eskerrak eman Urretxu eta Zumarrako udalei uste horako italdiak antolatzea gutxi kostatzen dela eta